guztiei. Eskerrik asko bertaratzeagatik udako ikastaroen hasiera ekitaldi honetara. Urruti xamar gelditzen da 1973. Urtea udako ikastaroak hasi zirenean Donibane Lohizunen. 51 udako ikastaro zera kale egin gabe, ez pandemia eta ez 51 urte hauetan egon diren beste hainbat eta hainbat goera berak ez dutera gutxi urtero udako ikastaroak egitea geuk. Eta igual azpimarratu, ba, urteen perspektiba luze honekin, ba, beti saiatu garela nolabait pultsoa hartzen euskal gizarteari eta nolabait ba, egokitzen bere beharretara eta gure ekarpen xumea egiten, ez? Zentzu horretan, aspaldi gelditzen den 1973. Horretan ikusita zein zan euskararen egoera unibertsitatean, ba, zan ereiteko momentua, ezta? Lantzeko euskara zientifikoa eta nolabait ba, erabat kontziente ziren euskal unibertsitari batzuk bultzatutako lehendabiziko ikastaroak izan ziren alabeharrez, ba, nolabait espezialistentzat, ezta? Gerora, Euskarak Unibertsitatean egin du bere bidea, jarraitzen du egiten bere bidea hobe esan da, eta orduan, ba, zentzu horretan, bidea zabaltzen zen neurrian, ba, nolabait udako ikastaroen dimentsioa baita ere zabaltzen joan da, ezta? Hainbat urtez larra honan, eta gaur egunera etorrita, ba, zabaltze hori alde batetik geografikoa da, ze udako ikastaroak ditu Eibarren, hementxe Bilbon, Tolosa, Usurbil, Errenteria eta bar. Eta baita ere zabaldu ikuspegi akademiko zientifiko batetik, bueno, azkenan unibertsitate herritarra gera eta gure traolak ondo adierazten duen bezala elkarrekin horretan, ba, ikastaroak definitzerakoan, ikastaroen gaia diseinatzerakoan, aurten 17 ikastaro ditu gaur lehenengoa, ba, hainbat eta hainbat kasutan gaiak etorri zaizkigu proposatuta gizarte eragileetatik, gizarte eragile desberdinengandik, horregatik ere goaz ikastaroak egitera herri desberdinetara eragile hoien kokapenaren arabera, ezta? Orduan, eragileak etortzea, hurbiltzea UE-ura, gaiak proposatzera, ba, oso ona da, ze hori da pixka bat gure, ba, gure zena, ez? Egotea belarri prest, euskal gizarteak zein kezka dituen une oro, horregatik esatunen, saiatzen gara egokitzen une bakoitzera, egotea belarri prest une oro zein kezka dauden, eta aurten ikusiko zenuten egitaraua, ba, hoxe, ba, egunerokotasun handiko gaiak daude, eta besteak beste, ba, segurazki deigarria da gaurko jardunaldiaren zera, gero Koldoke garatuko duen jardunaldiaren izenburua bera, ezta? Herritarrak ikerketan inplikatzen. Nik antzekorik ere ez dut ikusi inoiz jardunaldi batean edonolako hizkuntzan, ez? UE-uren nortasunarekin bat dator, berriro diot, Unibertsitate herritarra gera, UE-u eztan sortu bulego batean, erabaki baten ondorioz, sortu zen herri ekimenetik, eta orduan, unibertsitate gaiak landu bai, eta alik eta modu serio jasoen eta zientifikoenean, baina beti ere irekita herriari eta saiatzen gure ekarpena egiten, eta aldi berean jasotzen, zintzu diren kezkak, nahiak, edo zein gai landu nahi diren, ezta? Ikerketara etorrita eta gaurko lehen ikastaro honetara etorrita, ba, hitz pare bat ikerketari buruz, ikerketa UE-uren baitan, bueno, alde batetik, unibertsitate guztiek noski ikerketa landu behar dute. Ze ikerketa da zientziak daukan bidea gehiago jakiteko, jakituriaren mugak zabaltzeko ikerketa behar da. Bestela gelditzen gera ginen lekuan difusioa egiten, ez da gutxi difusioa egitea, baina gehiago jakiteko ikertu egin behar da. Eta UE-uk beste unibertsitate guztiek bezala, ba, hoixe egiten du. Zentzu horretan, pozi gaude, zeregin, gauza asko egin ditugu
zera, 51 urteetan zehar, beste hau ezabala aitorpena, eta zentzu horretan, ba, iaz, 2022an, jaso genuen Jaurlaritzaren aitorpena, zientzia eta teknologia sareko agente bezala. Bueno, ba, aitorpenak beti dira ongi etorriak, ezta? Erakunde ikuspegitik, horrek animatzen gaitu, uste dugu egitea ere, ba, justua dela, eta hori nahi nuen aipatu, eta horrekin batera, bueno, ikerketa ulertzen dugu, UEUn ikerketa eta zientzia bera ulertzen dugu modu ireki batean, noski justu gaude ikerketa eta jakituriaren esparru edo burbuia elitista baten kontra, ba, hainbat urteetan eta mendeetan zehar gertatu den bezala, erdiaroan oso nabarmena, hau da, jakintza egotea espezialisten burbuia batearen justo kontrako idea nahi dugu garatu eta horregatik nahi ditugu gure ateak parez pare ireki, areto honetako leioak bezala, parez pare ireki ba zera, gure esparrua den Euskal Herri osoari, ezta? Eta horrexegatik, herritarrak ikerketan implikatzen, ba, duela gutxi ere bai, saiatu gera zientzia ateratzen unibertsitatetik eta eramaten nolabait herrira, ba, duela ezera, maiatzan kursalen egin genuen ikergazte kongresuan, ba, oso arrakastatzua izan zana, ba, hori ere bai da zientzia unibertsitate esparrutik ateratzea herrira, kasu honetan Donostira eta gainera ikerlari gazteekin, aipatu baita ere beste unibertsitateetatik heltzen zaigula mezua, ba, ikergazte, hainbeste ikerlari gazte elkartzea, hainbeste disiplina desberdinetakoak, ba, begiratzen gaituzte harriduraz eta mirespenez, halaxe da. Orduan, ikerketa zabaldu herrira, herritarrak ikerketan inplikatu eta esango nuke, ba, nolabait eta ja bukatzen dut hitza emateko koldori, esango nuke zera, herritarrak ikerketan inplikatu, ba, nolabait bi norabideetan, ezta? Unibertsitatetik urrutien dauden herritarrak entzun eta saiatu gure ganatzen nola ez beraien ekarpena egiteko eta beraien kezkak eguri plazaratzeko eta guk ere erakunde bezala, ba, egiten deguna, sortzen deguna jarri ekarpen hori eman zera, Euskal Herriari, ezta? Bueno, ba pixkate saiatu naiz kokatzen gaia eta gaian gehiago sakontzeko hitza emango diot gaia eta gaurko ikastaroaren arduraduna den Koldo Garziari eskertuz hartu duen ekimena eta baita ere zorionduz izenburuagatik ere, ez esaten nuen bezala, nik olakorik ez dut ikusi edonolako hizkuntzatan herritarrak ikerketan inplikatzen, ezta? Uste, zera, lelo indartsua dela eta espero dezagun zera. Ikastaroa eta bere emaitzak ere alaxi izatea. Ba, eskerrik asko eta nahi dezunean, Koldo. Ez dugu da mikrofonoa kortatzen. Berriro. Eskerrik asko, Aitor. Bueno, zuzendariak izan zure lehen kudako ikastaroak dira. Ze, urduri, unkituta, posik, zora ikusten duzu? Urduri, unkituta, posik. Ba... Edo guztiak, eh? Bai, hori da. Guztiak eta igual justo kontrako ordenean, ez? Batez ere posik, pixka bat unkituta eta pixka bat gutxiago urduri. Bale, bueno, ba, espero dudana da, ba, zure estekeineko gaurko estekeineko hau, ba, maira ematea eta ezin hori izatea. Zuk baita ere ondo pasatzea. Eskerrik asko. Egunon guztioi, lehenik eta egin eskerrik asko gona etortzea gatik, eta gurekin goizan partekatzea gatik. Batez ere eskerrik asko izlariak izango zareten guztioi, gonbidapenari baietza esatea gatik. Asko eskertzen dizuet lan hain erreze jarri izana. Egia da zirek italdi hau, Udako Euskal Unibertsitatean beti gai estrategikoen inguruan egin ditugu azkenengo urteetan, iazko 50. Urte horregona zetorrela eta barrez. 2019an egin genuen humanitate digitalen inguruan, 2020an egin genuen zientziak eta euskara modu alik eta izan zen espektakularra lortzea bera ere, 2020an, hemen irrati dagoela, baina baitere idoia, izan zen, imaginatzen duzu, testu inguru horretan, Udako ikastaro bat horrela ateratzea, momentu horretan, dena hitzita zegoenean, ba,
eta egin genuen. 2008 batean Iruñan egin genuen Akademia eta Herrigintza, eta iaz ba, gure buruak omen du genituen. Eta bueno, segida horretan logikoa da. Orain, ez, aitorrek epatu duen bezala, ikerkuntzan gure posituak emango ditugula, ba, planteatzea, zein den herritarren papera ikerkuntzan, eta gueuk nola egin dezakeen hori, ez? Nola barneratu dezakeen. Zen azken feinean, Udako Eskola Unibertsitatearen balioekin eta izaerarekin koherentea daren zerbait da. Zeren UEU, Akademia Herritarra eta Herrikoiaren enean, ba, zentzuzkoa da, planteatzea ikerkuntza herritarrekin batera egitea. Zentzu esertzean, bizik eta zentzu zabalean, ez? Eta gainera, ba, UEU bere hasieratik, ba, 50 urteia, horizontaltasuna praktikatu du, praktikatu du baita ere hainbat jakintzarlo batera jardutea, orduan ba, bere zentzua dauka. Gertatzen dena da, ba, hori egiteko ikasi behar dugula. Besteek zer egiten duzuen ikusi eta hortik ikasi, ez? Azken finean, meni inorkez du ezebez asmatzen, baina bai, egiten duena da ideiak hartu eta garatzen jarraitu, ez? Eta gainera iruditzen zaigu, ba, kultura zientifikoaren edapenean, oza, zen modu hobea ez baldin bada zientzia praktikatzen, ez? Eta herritarrak zientzia praktikatzen baldin badute, beren jakintza eta beren kultura zientifikoa handituko dute. Hori da marko teorikoa. Unik ez dakit zertarako idazten ditudan gidoiak, zeren gero nahi dudan esaten dut, ez? Ez, justu atzo goratzen dut, egon ginela, bueno, nik Biodonostean egiten dut lan, eta atzo egon ginen Hendaian, Hendaian parketu ondo Arribian, asaltzen zer zen Biodonostea zen guk zientzia herritarrako gozak egine ditugu, herritarrek parte hartu dezaken, esaten ikerkuntzan, eta gara, kontuatzen zaren lehenko goza da, egin behar duzuna da, gerturaketa bat. Zeren jendeak edo ez ditu ezagutzen, edo ez daki gozak egin aldituela. Orduan egin behar duzun lehenko goza da, gerturatzea, ez? Eta orduan, egia da, gaur esperientzia ezberdinak ikusiko ditugula eta bar, baina lehenko goza dara konfiantza sortzea, eta konfiantza sortzeko, ba, giro hona sortu behar da. Eta, bueno, ba, hori da, gaurkoan egingo dugu. Giron batean honi buruz hitz egin. Bakoitza bere izaeratik, bakoitza bere baliotatik, bakoitza bere nortasunetik, baina gironean pasatzea. Nola antolatu dugu? Bueno, goiz antolatu ditugu hiru mai inguru, kafea baino lehenago egingo ditugunak dira bi mai inguru esperientziak saltzeko. Egia da, banatu ditugula normalean egiten den banaketa arbitrario hau zientziak eta letrak, izen ponposo gehiagorekin, baina hori. Baina egin duguna da, eta eskerrik asko Aitor eta Maitane onartzeagatik tekan pau, moderatzailea beste mailan egon beharko litzateke. Egin duguna da, bueltan, zergatik, zeren jakintzarloak azkenean hau egiteko arazoak eta beharrak antzekoak dira. Argoso arbitkarioa da egiten ditugun banaketa hauek zientzia naturalak edo zientzia esperimentalak eta gero gizarte eta gizarte zientziak. Hemen arazoak berdinak dira, antzekoak dira, eta aurrera egiten dugu. Kafea izango dugu, kafean baita hitz egiten jarraituko dugu, zen guri hitz egitea asko gustatzen zaigu, eta ezagutzen duzuenak badakizu ez egiten dudan kafe baten inguruan. Eta gero, kafearen ostean, hiru lagunekin hitz egingo dugu honi buruz. Zeren, bueno, ba, goak nituen lagunekin hitz egitea, azken finean hitz egitea da posarik onena, ez? Eta gero bukaeran, ba, eztabaida orokor bat egingo dugu, alde batetik galdetegi bat abiatu genuen gai honen inguruan, ez baldin baduzu bete, ez da zebaz gertatzen, zeren eman dizu egun kartulinetan, badago informazioen kartulina batzu daude gorria eta urdina erantzunak emateko, inkesta ikusten dugun bitartean, eta batez ere 54 erantzun jaso ditugu, niretzat asko direla, flipatu nuen pizkatzu bat honekin. Así que eskerrik asko ez dira ona etorri, baina eskerrik asko erantzun duten guztioi. Eta baita ere, badauka ze post-it bat dokumentazioan, zeren ikusten baldin baduzue, galderan bat daukazuela, baina esaretea usartzen, edo lotatzen sarete. Edo igual pasada denbora eta ez dago denborarik, ba, idatzi, eta horratzen utzi dugun arbeltzo batean, usten duzue post-ita jarrita, eta gero bukenan jasoko dugu, eta galdera horiek egingo ditugu, eta horiekin ez da baidatu. Ba, bizkatzo batez, ba, badazpada ba, denboraz, ba, ez kira ditzak egitezko gustatzen zaigu badakigu eta gero denborarekin ba, arrapalean goaz. Orduan, hor daukazu aukera horiek ere, eta listo, bueno, bakarrik bukatzeko, ba, zuetako asko dakizuen bezala, gaur nire azken eguna da ikertzaile moduan goza ofizial bat egiten, bihar azkenengo lan eguna daukat, eta gero zientzia beste gozatzu bat, beste alde batzutatik tiraka jarraituko dut,
Eta orduan, ba, lehen esan dizuen moduan, nik espero dudana da, hori, giro honean bukatzea, irrifarre batekin bukatzea, ondo pasatzea, eta horretara, etorri garela, ez? Ba, orduan, bagoazen ondo pasatzera, eta bitu, denbora ondo goazen ez, ba, joan gaitezke pizkanaka, inguru mailari, mailei, zanda ematen. Eskerrik asko.